Ongi etorriak Txoriene Sasoi Jonean programara. Arratsaldeon zego. Arratsaldeon Jonean. Ongi. Ondo, gaur egun handia daukago Euskal Telebistan. Euskal Telebistan eta Euskal Herri osoan eta Euskal Herritik ere bai mundu maila guztian, ezta? Noski, laguntza denena behar ditu. Hori da, gogoratu, gaur EITB maratoiaren egun handia dela, Alzheimerra bihotzeko gaixotasuna da lelopean, eta bertan eskuz esku denok bat garela, eta horren alde egin dezagun. Alzheimerra gaixotasunaren ikerketaren alde egin dezagun. Gaurko errezeta zeliakoengan pentsatuz atondu dugu. Zergatik, zeliakia gaixotasuna ezaguna da, geroz eta ezagunagoa da, geroz eta agerikotasun handiagoa izaten ari da, merkatuan ere hainbat produktu aurkitu ditzakegu glutenik gabeak, baina gaixotasun hau eta esparru hau guztiz ez ezaguna da batipat etxean egokitzen zaizunean. Ez da bakarrik ordezkatzea osagai bat bestearengatik, hau da glutenik gabekoa eta listo. Hemen oso garrantzitsuena da honako esaten dena gurutzatutako kontaminazioa ekiditea. Beraz, zalantza ugari etor dakizkiguke batean gainera. Hori irtenbide bat emate aldera eta gu ere bertan gehiago ilustratze aldera, Euskadiko Zeliakia Elkarteko bozeramailea gonbidatu dugu gurera, Nora Gomez Anderino. Bai, eta berak argituko dizkigu, beti esaten duguna hemen Jaion eta biok hemen aritu algara, kontatzen kontuak eta irakurri dituguna, baina lehen eskutik, baina zeliakan pertsona handegandik entzutea guzti hau, eta norbait duda baldin badauka horren inguruan gaur geratu gurekin, zeren argituko ditugu, o alenduko gara. Hori da, aleginduko gara, eta baita ere, beste irtenbide bat ematea, kasu honetan zeliakian faltan botatzen den gozogintzako edo gozogintza esparru hortan edo errezetak edo olako jakiak hori, ez? Faltan izaten ditula. Kasu honetan norakin hitzitekoan telefonoaz esan nion, zer nahi dezu? Gozotik. Egu berrik datoz, zer botatzezu faltan? Erregeopil bat. Erregeopil bat, zergatik, hau eskuratzeko zailtasun ugari daudelako, merkatuan ez daudelako gehiegi, eta horretaz aparte ez dagoelako ere olako errezeta zehatz edo errezeta esatezula, ze ona hau, gu etxean saiatu gea. Eta esan dezakegu, euneko errezeta hau Txorienen sortu edela, beraz, etxeko usta da, euneko bale? Emaitza ustez ona da. Saiakerak inditu etxen. Hortarako ze behar ditun. Erregeopil batek beharrezkoa duna nire ustea, apalen esangoet, nire ustea apalen da likidoa infusionatuta joatea. Hau da, errezeta ugaritan ikusiko du orokorren, erregeopil orokor baten, honako limoia edo laranja birrinduta joaten dela. Neri gehiago gustatzen zait infusio bat izia. Zaporek hor biltzea eta konzentratzea. Hortako izan daiteke esnean edo kasu hontan ura erabiliko deu. Nabarituetelako hobekigo hartzitzen dela. Bai? Hortarako zer dako egun infusio itxeko ura. 600 mililitro. Zergatik? Hemen dauzkegu irinen arten 600 gramo. Eta horregatik, iaia euneko hidratazio bat behar izaten du glutenik gabeko errezeta batek kasu hontan ogirako edo gozogintzarako. Orduan hemen infusionatzeko murriztuko zaigunakin, 600 mililitrotik iritsiko gea 525, 500 inguru hortara. Eta zer dien infusionatzeko zaporea emango dien osagaia kasu hontan limoian azala erabiliko du, laraian azala erabiliko du, kardamomoa, bai edo bai. Eta gero aukeran honako txinatar anis estrellado, esaten dena, hau aukera da. Hori bai, ezinbestekoa laranja ura, hemen dako, hori gero botako diogu. Irinak, zein aukeratu ditu? Irinen artean aukeratutakoak lehenengo eta behin arroza da. Hasiera baten oloa sartzeko asmoan, baina gero ekin indet, noizbait hemen aipatu izan dudulako, mundu guztiri, zeliako guztirire, etzaiola ongi erortzen. Horrek badula adenina esaten zaio nolako, proteina bat edo, Bai, eta batzuei... Orduan horren ordez, merkatun edo badaude mix batzuk, arroza almidoia edo tapioka almidoia. Bai, berez ezazten dituzte, erraza da aurkitzen nolakoa. Hemen 200 gramo arroza, 200 gramo mixa, tapioka almidoia onda 50, arbendola gehituz gero, esego ateako zaigu, gehigo iraungo digu. Zeren eta glutenik gabekoak badu hori ez, beti lehorrantza edo gelditzen dela, orduan 50 gramo txokin iten dio. Honi gehitzeko, esne bat edo ongi datorkio. Hortarako hemen ura daukegunez, esne hori nola sartuko diogun, esne hautsa.
Orduan beste irten bide bada. Esne hautza arekin nastuko duzu, eta orduan zapore izango limoian eta dana. Odenak lehorrak dira, alde batetik lehorrak, beste aldetik likidoa. Baina nire izan horrez neba sortuko da. Bai, hori da. Hemen azukrea, bai? Gero zer daukegun hemen, bueno, legamia, kasu hontan, legami freskoa, prentsatutakoa, 30 gramo dauzkegu. Eta guzti honi glutenan efektu hori ingo diona biltzekoa siliuma erabiltzen da, behin baino gehiotan erabili izan dugu hemen. Gero, zer gehiago, erregeopil orok behar duna, arrautze. Erregeopil orok behar duna, gurina. Bueno, txoin, vegano baldin bada, margarina balidoa da. Esan deun bezala laranja, ura. Eta guzti hau izango da lantzea. Nola landuko deun? Bueno, lehenengo eta behin lehorrak, likidoak eta robotan. Robotan 3 pauso emango dizkiogu. Behin, ingo deu oratu, gero jarraian botako diogu gurina, 10 minutu utzi, pausatzen, berriz beste oratze prozesu bat, 10 minutu utzi, eta gero beste 10 minutu, beste ezea bat, irabiatze bat. Gutxi gora bera, pausatze batzu behar ditu, esnatzeko. Eta gero, almidoi daukan ez legamia, gero? Bai, baina etxo, lehenengo falta da beste gauze garrantzitsu bat. Ja, eske, egun hauetan, maratoia danez eta ekartzen ari gara, bargazkiak eta ekarri du panpin bat, ni naiz. Miniaturan? Zu noiztik za matriuska bat? Hori nena espapo ondia duzkara. Bueno, kasu honetan zuek egin dezakezuena etxen da baba bat, edo nahi duzuen olako panpintxo bat sartu. Kasu honetan guk lurrezko badaukegu, azken finen labeako temperatura horri eutxiko diona. Aukeren arten plastikoak inbiltzea, nire aukera labeko paperak inbiltzea, bai? Bai, eta, normalean beraiek egiten dutena, benetako baba hori jangarria dana, labera joaten da, baina bestea sartu, mostean ero, plastikozkoa... Horrek gero trampa dauke, zuk esne gainetan sartzen baldin badezu gutxi gora bera badakizu, baina hori orean baldin badi joa sartuta ez da horrez dau tramparik, zigor. Alde batetik horregatik, Gaina, garai batean, guk gaur egun da, nola da, panpina tokatzen zaio nahi, erregea da urte bete, eta baba tokatzen zaio nahi, urren urtean ordaindu egin behar du bera. Hori zein etxetan doan zurean? Nik horrela, nik horrela, gure etxean horrela izan da beti, eta inguruko da bai. Eta berez, baba tokatzen zaien, lehen garai batean baba zan bakarrik. Eta baba tokatzen zitzaiona errege, zan. Eta ontzi garbitza? Ontzi garbitza garbigailuak. Amigo, bale. Ni zure etxea, aurtengo erregetan autogonbidatzen nahi zure etxera. Ni badaki jendea baba tragatu izan duena eta ana, hartu da, eta baba ez dakit nun da hori, ez da tokatu, eta... Ados. Kontatu didate, nik ez dut, niri ez entzundu dana hortik, nik ez, Errege opilorok behar duna gainen laranja konfitatua. Horretarako gaur ikasiko deu lehen eskutik ere nola egiten den. Zigor izango da horren ardura duna. Zein bar den laranja xerratan moztu eta 3 galarriztatze eman bertzaio urrotzetik hasita. Behin baino gehiotan hemen zigorrek azaldu izan du. 3. ondoren, azukrea gehituko zaio proportzio beran urarekin eta utziko da guztiz murrizten eta karamelizatzen. Eta gero barru beterako nire aukera hau egia esan ez dut kontsultatu norakin, baina ez negaina. Ostra. Mascarpone apur batekin, usteko. Ez negain zalea zara, Aukeran bai. Ze hor, bakizu, daude bitalde, bizitza honetan da, patata tortilla kipulaekin edo kipula gabe, eta bestea bada, errege opila kremarekin, ero esne gainarekin. Nik aldeketa indut hemen lantaldean, Hemen daude Joanan Nata, esne gaina, Aitor esne gaina, Urgori berdin zai, Alesek biak, eta, Alberto ezagututa esne gaina. Baina, bueno... Hola. Ez. Maukatik, ahora... Ez, hor bada behitu, osona eta esan duena, bila naztuta, bada, krema bat. Barkatu moztea, baina Alberto merengea. Baina, noiz ikusi zuk merengarekin? Ongo da, ez? Hortik ongo da non maiten iten dutena holan errege opila merengeakin. Berez, badaude, izen hori ez etortzen, baina nasketa bat, esne gaina, arrotu da, gehi,
krema pastelera, ez? Eta uste dut da, esala diplomatika, o krema diplomatikoa. Aukeratako bazen honeako esan, baina gehiagi luzatuko da, norari utzi behar diogu ere, izketa gaia jorratzen eta zalantza guztik argitzen, esan, protagonista bera dago. Eta gozogile krema bat eitea badago, irinik erabile, harto irinakin ere bikain egiten da, ez da zetan, esan guzu, baina hor dago irinara ditzen da, ez. Errezetak gehienetan biak agertzen dira naztuta, harto irina eta irina, baina harto irinakin bikain egin alda. Bueno, hori da, laranja zukua eta horiek irakita jartzeko, ez? Hemen lehorrak nasi, eta hoen gatza erantziko diogu eta nasingo dugu, badakizue azken finen gatzak etxai dula legamia, orduan alik eta gehien zabaldu behar dugu glutena zuzenen ez ukitzeko. Hemen, ure berotzen, jarraian, espeziak, barrura, limoia zala. Ez baldin bada ekologikoa garbitu, laranja ere bai. Eta hemen ez dugu aipatu, baino lehenengo eta behin, labea 180 gradutan jarri behar da goitik eta behetik. Guk lehenengo eta behin indeuna da pirolisiakin garbitu, zeren eta honako gurutzatutako kontaminazio edo hori edo ekidin beharrean gaude, bai edo bai, kasu honetan zeliako bat daukegulako gure arten. Orduan, kontzientzi guztikin inbarrekoa da, aukeratako da pirolisiakin. Eta gero hemengo gailu guztik ere, aurrez garbitu ditu, kontaminazio guzti hori ahalik eta gehien eta txukunen kenduta dago. Bai, horre, bakizuen nik olako kateriniko enpresa handi batean lan egin nuen, eta hor, azkenean gaur egun, umen jangeletan, eta orokorrean gero eta alergi ezberdin gehiago, eta zegoen gela bat berezia hortarako, eta segun pasat bukatzen zuenean alergiko bat zuen jana prestatzen, dena garbitu darzan berriro, eta ero besteena prestatu, eta horretan kontu handia izan behar da, ze alergiak eta alergia du, eta kontu handik inibiliko kontu. Honik kaina sartuko diogu eta behin irakiten hasten denen 3-4-5 minutu edo hor mantendu, tapa baiarriko diogu eta freskatzen utziko dugu. Hemen lanak aurreratze aldera egi esan aurrezin dugu eta ikustazuen nola gelditzen den elixir hau, emaitza, hau da. Usaia, elixirra. Ikusgarria. Hau zeman, 5 minutu irakiten izan da hor pixka, gero utzi infusionatzen. Epeltzen utzi, hoi da. Eta listo, ez? Listo, beraz, ikusi duzu, gutxi gora beraz zein den prozedura. Esan bezala, honi, gatza gehituko diogu, eta alik eta gehien zabalduko dugu, gero kontaktun jartzen den honako legamikin, izurik ez, pairatzeko. Eta errege pilan inguruan esatea, pena badala bakarrik ez, zemen oitxura dago, ja lehenagotik hasten dira, hau da gagona bezala. Gabonak dira bombardeatzen zehaz izan, iraia bukaeran, urri hasieran. Egia esan, ja aurki errege opilak ikusten hasiko gara. Hor da, Gabon zarra baino lehena honik ikusi izan ditut. Ez da normalena, baina egia da, hoxe guztien dira, baina pena da zeatik ez dauden urte guztian. Hemenik, gozogile esatea... Badaude. Bai, non? Bai, badaude. Euskal Herrin badaude... Gozogileak urte guztian zer egiten dutera? Urte guztien zehar ez dakit, baina honako denboralditik aparte eskaintzeuenak. Hori bai. Kafeakin o kafesneakin hartzeko txak zure raziotxoa. Hombre, egia da, gaur egun ozein zuen herritako gozogilearena obradorea baldin bada, eta bertan iten badute, jun eskero eta esan eskero, bitu, datorren azte bukaeran semean urte betetzea dira, eta amorratu da omen da errege opilana. Eskatu eskero zeuru ingo dizuela. Baina nik hemendik eskatzea aiteko. Dani. Eskenean, zein ez zaigu, briotz bat izango zen, baina errege opila daukan berezitasuna da, briotz bat izango zen, baina gero jaionek izan duguna, ez? Laranja ura, hau da, azar ura dauka, ez? Eta horren ikutu hori, berezi hori, ni pila gustatzen zain. Nik zure eskari hori ez nuke, nizuke launduko eskari hori. Zeba? Gero aspertu iten delako, urte guztien azken finean hau ikusita bat aspertu itea gizona. Baina aukeran izatean, ni beno izan, juten naiz eta gozo, palmera urte guztian dauzkazu, Karolinak urte guztian dauzkazu, mantekila asko bolloa. Xarma. Xarma. Gero gogo gehiokin hartzezu, ez? Noski. Eta eranzidadekin, osua. Ze... Bokadillo esaten da. Horan hartuta. Babata guzti barrua. Zube babata guzti jaten itako esara? Ez da ebanik.
Bueno, historia, hau ja, erromatar garaian ero, hau, ez dizuet esan, laraina zatiak hemen jarritut, urrotzetatik hasita, azken aldian nindu 2 aldizero ero hau, eta irakiten hasten danean, urak kendu, eta urrotzetan sartuko ditugu. Hau bakizuetala, azkenean, mikastasuna ero kentzeko. Orduan, irakiten dago jau, kanpora, urrotza berrio jarri, eta beste irekin aldi bat. Ahaztu gabe. Eta ahaztu gabe, gaur da egite maratoia, eta lehen jaionek esan duena, aurtengo leloa da, Alzheimerra bihotzeko gaixotasun bada, eta zeatik esaten da hori, Alzheimerrak lapurtzen dizkigulako, bihotzean gorderi ditugun, oroitzapen polik eta maitagarri horiek, eta horregatik izen hori jarri zaio, eta gaur egun guztian egongo gara, horre zuei eskatzen, behian telefonoa daukazu apuntatuta, deitu horra, gero hemendik bukatzean ez dakit, agian jongo gara jaionero ni tokatuko zeigo gara jutea, eta agian guk hartuko dizugu telefonoa, eta deitzen duzuenean, zuen kontu korronteko 20 digitua besterik ez ditugu behar. Aurten uste bizun bidez ere itea badagola, okera dago, diru emateko, eta zuen ekarpena behar ditugu azkenean ikerkuntzarako, dirua lortzeko Alzheimerraren ikerkuntzan aurrera egiteko, eta dena balekoa da, euro bat, 5, 10, 200, 5.000... Ni 1000koak entzun izan ditut beste urte batzu, eta 1000ko bat, eta gaina papatean horako txaloak entzuten dian call centerrean, eta 1000 euro. Mendik, eskerrak denei, 1000 euro ematen diona, eta euro bat ematen duena. Hori da. Batipat. Bai. Bueno, Jaione, ze pausu, gehiago. Garrantzitsua, honako elixir hortan edo honako infusio hontan disolbatuko du legamia. Bai, garrantzitsua da, aktibatzea kasu hontan. Bai. Claro, hor, azukrerik ez dauka. Ez daukegu, baina, guain etorriko, lasai. Azken finen hidratatzen di joanen ja azten da. Bakizue, legami freskoa ez daukazuen entzat, esan duzu 25, 30 grama? Bai, 30. Hau kasu honetan buruz ez dakit, baino 9-10 gramo lehorren. Nik 10 gramo, 8 gramo, 8 eta 10 gramo bitartean lehorra bakizu saltzen dutela baita, eta prozedura berdine izango zanarekin ere. Ura ere aktibatu den barra, komodoa etxean eukitea. Honek oskailuan irauten du, baina normalmente... Nei esperientzia hobea dauket honekin. Horrekin? Bai. Hobeto kontrolatzen da. Ez kontrolatu, emaitza hobea, esperientzia. Gehiago altzatu dizu? Errexago eta hobekigo. Bitatik ibili izan dut, saiakera guztitan, eta honekin galditzen naiz. Horretik ekarritau. Horretik? Bai. Bakitelako emaitza emango dula. Badakizulako. Etxean induzulako. Ai, jadudak sartiztuko. Zer marrosko iten ituzu etxean urtean ziar, Jaione? 12 erdi bat. Bueno, hemen. Bai! Nik erosen txitu 12 erdi bat, ero 12 bat, Behin, legamia disolbatu denen ziliuma gaituko digu, eta honekin ikusiko du nola hasiko den loditzen, bai? Esan bezala honekin godo glutenak iten duen efektu hori. Bueltak eragin, normalen mixak eramaten due. Bai, eramaten du ziliuma edo goma xantana edo beraiek badake argite. Horregatik hemen 200 gramo arroza irin horretan pentsatuz gutxi gora bera eta tapiokan neurrioetara dau egokituta. Bai? 15 gramoik. Nahi duzuela 600 gramo arroza irinekin bakarrik, gehitu beharko genuke ia 30 gramotaraino. Bai. Horrek mixak egoten di gaina, bereziak, esan, gozogintzarako, ogigintzarako... Irakurri beti alare, irakurri ze formulazioak eta formulazioak daude. Horra, ala ere, animatzea jendeai, etxean ere aukera badago, horako mixak eta erabili gabe, gaur egun aukera zabala dago, eta egizan mix hauek oso merkeak ez dira izaten, eta etxean badago aukera iteko beste, guk erabilitu beste irin batzuk eta erabilita, harto beltzana, ero harto irina, ero garia den beste irin batzuk eta erabilita badaude. Handikap handina izan datik denbora. Orduan dena onargarria da, bai bat eta bai besteak. Baina, ahal bada, etxean beti bebida nola ziren loditzen. Ikusten? Guk etxean dauko, arreba daukagu goin, eliaka ez da, baina intolerantzia bat egoki, eta badakite, hartzen duenen zer gaitolan glutena daukana, urre gunean pixat egoten da areaka. Txartzen da, ez? Txartzen da edo. Bai, zabela puztuta, eta esaten dut arre gotxarrakin egoten dela, baina
Bueno, hor kasuak eta kasuak. Barrura. Jak. Arrautza irabiatua berdin. Barrura. Eta oin hori landu. Txoin. Bueno, gero dauzko... Eta guain, hau dena bildu imar deu. Eta gero robotean sartuko zu. Hori da, ia euneko hidratazioa da makinez honek, etzaigu geldituko molda erraxa. Hau da, zuk beste irinekin glutena dune, bai, lantzen da, eta gero forma emateko ongi moldatzen da, edo ongi ematen zaio. Hau oso moldagaitze gelditzen denez, gero jarraian ikusiko duzue irtenbidetako bat zein den. Eta da, moldea forratzea paper sulfurizatuarekin, eta bertan koiararekin poliki-poliki sartzea. Koiaraka, pentsa. Errege opil bat koiaraka sartzen, molden. Zigor, zesatek. Zuk esan duzu, lan pixka du gehiago jo. Baina, emaitza merezi du, ez? Bai. Almibarra egiteko. Ingo duna, asiratik jarri. Hemen inalko genuke lehenengo almibar bat, hau da. Nola esatu zuzuk? TPT nola esatu zuzuk? Tanto por tanto zelan da, nola esatu zuzuk? Tonto por tonto? Tanto por tanto. TPT, hori zuka, jatetxetan TPT deitzen da. Tanto por tanto. Hainbeste gati. Hainbeste, hainbeste. Hainbeste, hola esatu. Hola zen, bai. Hori... Hainbestetik hainbe. Hori da. Neurri berdina, hau da, 100 gramo ni pixuan anez, 100 gramo ur, 100 gramo azukre. Listo, hor ez dau arazoik, hor beti asmatzen da. Almibar bat hori da azkenean da. Neurri berdina azukreana eta urarena. Hau, irakiten utziko du eta jaionek esan bezala, murrizten jungo da, eta hor karamelizatzen jungo da, karamelatzen, eta itxasten gure laraina pusketa hori. Laraina eta ero zeintzuk izaten dio jaten zailuna, beste... Batzuk kiwi hartze jue, almendra jarriko diogu guk ere bai, zer gehiago, onako ginda esaten dena, bai. Gu kiwia bai jarriako denituzea, zaurten kiwitan izan dugu. Irakiten, suabe, eta gero papel gainean eratako, solan egin da dagoenean. Lehortzeko, bai. Vale. Hemen, Nio? Bai, eta hau handiken bigunduko da gehiago, Urinakin. Bai. Vale. Honena robot batekin, hemendik aurrekoa. Zeren egiesan kantitate hauekin, azkenen zai erabiltzeko, beraz... Ez dugu esan Saturnalia festarekin jatorria datola erromatar garaian, eta ja 3. mendean zeuden, hor badakite, opilen jaten zala, hori, eguna lusatzen hasten zanean, eta hor sartzen zitzaiola baba bat barruan, eta normalian, gaur egungoaren antzekoa, ero olako errezeta bat itzen zala, orduan, historia daukan opil bat bada errege opila, gure etxean eki opila da. Eki opila. Horrek orduan zan, 3 aldiz gelditun? Bai, txoin, oain ja biltzen hasten denen gehituko diogu gurina. Bai. Barrura. Epa, osepa, bai. Lasai, bai. Bortitze daude, Hori hartzen duenean, lehenengo geldiketa? Hori da. Orduan, prozesue esan bezala. Gero galdera, jaionek. Bota. Hor, beste irin normalakin iten daren beste azten da? Utziko diogu ordu bat pausatzen behin sartuta daukegunen molden. Orduan, ez da bestekin bezala ez dugu ikusiko puztutzen dela asko. Ez kezkatu alde hortatik. Gutxi hartuko du, baino behin laben sartuta, fum, ingo. Bai. Niri sartzeri baduko zo seinale tridiglicenio. Sartu bakarrik ez bertan utziko zaitut, bai? Osan da. Esan dakoa, 3 pausaketa hoik emango dizkiogu. Oain, 2 minuturen ostean edo, altxako edo robotaren onako helize edo onako hauek, trapukin tapatu 10 minutu. Berriz sartu, beste 2 minutu, atera, trapukin tapatu 10 minutu. Berriz, beste bat, eta azkena izango. Eta jarraian ikusiko duzuen moldean nola sartu eta ze erresa den itxeko. Nora hemen dida, ez da? Bai, horrek usi dut uste, lehen etortzen mirarikin, jarriko jo lanea? Arrerain.
EITB maratoiak aurten Alzheimerra gaixotasunaren ikerketa bultzatzen du, hartzen du, eta telefonoak irikita daude. 900-840-050, zuenak ekarpenak egiteko bertara deitu, eta denak kausarekin bat egin dezagun. Bai. Jaione, nik ez da egin, parkatu, hemen, laran jau ja, holan konfitauta niko pixka gehiago. Bai, lehortzen, azukre hori itxasten. Bale, oso ondo. Batzuk eskatu bezala errege opila martxan da. Alde batetik hemen daukegu orea, bestetik zer daukegun panpintxoa. Sartuko digu. Ea zein tokatzen zaion edo gokitzen zaion, gure etxen izaten da ontzi garbitza, beraz hemen ere berdintxu. Eta gonbidatua ontzi garbitzen jarri behar dago? Jola sarrela da. Bai, baina zorteko da, oia dena jasota da, gutxi dauke garbitzeko hemendik aurrera. Baina, ea, ingo deuna da panpina, onako paper sulfurizatun bildu, eta bertara erantzuko nasiko deu, eta gero, nun erortzen den, ez dakigu. Hori da, sorpresa hori da. Jarraian zeingo deun, arrautza irabiatu eta pintzel batekin margotu. Gero jarriko dizkiogun laranja konfitatuak, azukre pixkat hor kurruskatzeko edo gorri puntu hori hartzeko eta karamelatzeko, eta almendra laminatuak. Labanerekin hemen laminatuko ju, bestela erosi ditzakezue ja laminatuta daudenak, xaflata moztuta daudenak. Eta gero barru beterako, esne gaina arrotzea besterik ez falta. Oian ere lana, gehien bat. Bale. Eta zurean ora baitz egitea. Ero lana okezu bilatzak? Kasu honetan, gu ilustra gaitzan. Bai. Zu zeliak azaz, nora? Bai. Eta noiz aurkitu zizuten zure? Nik 8 urte nituenean, nire amari zaina zen, eta, jakintzun zerbait gaizkitza gola, eta, nik ez nuen hasten, ez nuen sintoma gehiagorik. Ni bezala txikia. Bai. Bale, haber zeliakoan izenik. Eta? Eta gero jun ginen endokrinora eta digestibora, eta hori aurkitu zuten zeliako nintzela. Eta orain dela 17 urte 8 gora bera da. Eta horra ziren nola gote, hori ziren etxean izango zen, eta hori zer egiten dugu, Bai. Gia, kendu, aldaketa handia izan zen etxean? Bai, eske azkenean lehen ez zeuden, ezer, bakarrik herbolario bat, likagai denda batera juten bat zinean, bai, orain juten zea eroskira, eta dena, bai, hori da. Baina lehen, adibidez, arrozeko tartak bakarrik zeuden, ez zegoen ia ogia, ez zen oso ona, azkenean guk hasi ginen etxean gauza asko egiten. Bitxo? Bai. Sukaldaritza ikastoroak. Edo errezeta propioak lantzen. Bai, hori da. Ere bai, ezeko jarduera asko egiten dute, eta nik nola txikian nintzen, ez nintzen gauza askotara juten, baina nire gurasoek, bai, adibidez, gabonetako jarduera zen, gaboneteko gaietak egitea, edo errelko roskoa egitea, panoetonea, urtero jarduera desberdinak daude. Ere bai gero dago liburuzkoa bat, eta hor, lehen garrantzitsuagoa zen, orain ere bai, baina lehen ez zegoen interneten, ez zegoen ezer, orduan zuk liburuan bilatzen zenun marka, eta hor zegoen adibidez, Palacios, chorizo pikante, hori glutena dauka, baina ez pikanterekin ez dauka glutenik. Normalean Palacios beti glutenik gabekoa da, baina denborarekin ja, dena memoriz edo burut ja adakizu, baina denborarekin, hori, baina lehen dena bilatzen, Miguel Áñez adibidez. Eskuliburu bat. Bai, orain dago aplikazio batean. Baina lehen, bai, daukazu, bai liburua eta bai aplikazioa, baina lehen bakarrik liburua. Eta jakiteko zeintzuk, ez? Eta hilero bialtzen dute bakarta bat esan ze gauzak atxikitzen dituzte glutenik gabekoak, edo zer gauzak kentzen dituzten. Adibidez, igual fabrikan kutsadura dago eta kendu egin behar dute. Hori, esaten dizute, kontu ze produktu honekin, produktu edo lote hau, segundu txiki bat, hemen molde bat hartu dugu eta indeu forratu esaten dena labeko paperakin. Hau alde batetik da ez itxasteko, onako pila eta beste alde batetik ere bai ekiditeko onako gurutzaketak. Orduan, esan dakoa, bitu, ez da besteak bezalako orea. Orduan hau da, poliki-poliki betetzen joan. Eta herrian jarri duzu hau, gero, rosko... Hau da, budinak itxeko moldetxo bat. Forratu eta erdira. Hemen makiderrek bezala, erremedioa jarri barrak die, baliabide jarri barrak die, eta hau da etxekoa, etxeko modu bat. Eta bestela, silikonazko onako molde batek ere balio dezaguke. Bai, badaude, horre rosko bezalakoa dienak, silikonazkoak, oiek borobil erdian. Izatei, baina,
Esan dako, ongi garbitu behar da, eta bestela hori bakarrik hortarako erabili. Ni hor, zuk esan duzuna ez txorizoan ajetea, txorizoa glutenakin, da egia da ni hasi nintzenean eskoletan da lan egiten da, hazian, hori izate, ez dakit zema zeliako daude, eta, kontuz txorizoakin da nik. Kontuz txorizoakin, txorizoa glutena dotatzen dute, eta gusten da. Eta egia da gaur egun, etiketa guztietan, gluten free dena da, gluten free. Lemonean, erosi dugu kotxe berri bat, eta gluten free izan kotxea. Eske, gauza batzuk zentzua dukate gluten free izatea, baina egia da hori, gauza pilo bat jartzen. Irina jartzen diote, merkeagoa izateko, orduan hori. Edo loditzaile bezala askotan, gehien bat, ez? Baina egia esan, sensibilizatzea aldera, edo pixkat, denon eskura jartze aldera loditzaile gaur egun goma xantana edo gehiago erabiltzen die eta horrekin ekiditen da eta gluten free edo glutenik gabeko zigilue gerozta gehiago ikusi dugu merkatuko edozin produktutan. Gaur egun, zehadinekin nolan detektatzen da, nola, norbaitek, etxean umea balde, nola jakiten da, jakin alda jara, norbait zeliako da nero ez? Normalean 2 urtekin nola, glutena ematen ari zaie, daukate orain, lehenengo barazkia, gero arraia, gero glutena, glutena hartzen dutenean ja nabaritzen da. Baina, eske, azkenean, badibidez, nire aizpa dauka genea, baina oraindik ez da zeriak esan. Ez da aktibatu edo? Ez da aktibatu, eta nire aita ere ez. Eta gertatu aldak ero ez dakit, hemendik zure aizpari hemendik 10 urtetara aktibatzea? Bai, baina igual ez da aktibatzen, baina hori. Baina izan alda, aktibatzea. Osa, oin ez da zeldiaka eta hemendik 10 urte barru, bapatean hasi jaten hogi eta urrengo gunean, enago ondo. Azkenean gaizotasun genetiko bat da, orduan, zuk aldezu ere pasa, edo zuk euki, eta jazta. Baina nik adibidez ez naiz genetikoki zeliaka. Osa, nire kasua ezberdina da. Ze gauze, etxe berdinen, Ze gauze. Claro, eta, hori da, eta etxe berdinen, nola moldatzen zu ere, batera bizen, zure janaria, erodenak zure jaten zuten? Lehenengo, egiten genuen desberdina, adibidez espageti bat glutenekin eta besteak gluten gabe, eta, eta jazta. Baina orain demorarekin da dena berdina egiten dugu. Azkenean barazkiak, arraina, dena, fruta dena glutenik gabekoa da. Bakarrik irina daukaten gauza, aldatzen dezu eta jazta. Ez da berdina, baina zuk egin dezun bezala gurinekin orain dago mezkla egiten duten kontu asko Instagramen edo web orrialde asko eta beraiek bere gurin mezkla ezberdina egiten dute zuk etxean azkenean ere esaitzen dezu hori egitea eta hori da, bai. Barkatu, honek pausaketa ordutxokoa, bai? Ez da asko ioko. Naiz eta, etxea temperatura egokin izan, 20 gradu inguruko hortan, baina, hemen emaitza aurrez lanakin da... Tramposa! Tramposa, ez? Hasi da, ez? Aio? Nik uste baino gehiago, nun batxe horri txin gehiago zatu da, aire irikin baino. Atxorieneko berotasuna eta maitasuna, azkenean, hauek hemen dauzkezu, holan, eskerrik asko, bikain, bai. Hemen ingo deuna da, arrautza irabiatu, margotu eta esan dakoa, beste osagai horiek jarriko dizkiogu. Ez, horrezatea, zu elkarteko kidezara, norbaitek duda ero izan ezko, elkartea bada hortako, ez? Piskat, jentea, gure semeari, zeliako dela aurkitu diote, horre informatzeko eta baso dute, ez? Ez erako, nik uste bildu zen, horregatik. Bai, eta gero nik daukat nire puntua ere, bai, nola nik Face Joveneko ordezkaria naiz Euskadin. Zer da Face Joven? Face Joven da, Face da, Espainian arloan dagoen ECE, oza, ECE da bakarrik Euskadiko organizazioa, eta gero Katalunian dago bera, Aragonen ere bai, Face da Espainia guztientzako. Orduan, Face dago arlo bat da Face Joven, eta da laguntzeko gaztei. Adibidez, udaleko egiten dira, nutrizioko kontu bat dago, ere bai, guk daukago bazkide ordezkari bakoitza gure emaila eta hor aldute idatzi eta galderak jarri, ere badi zeliako bat dago eta badi da unibertsitatean egiten den berdina. Adibidez, hartzen zera Donostira eta ez dakizu non jan, edo non erosi, gluten gabe. Orduan, jartzen dizute kontaktuan beste pertsona
batekin, eta horrela pixkat tips edo laguntzen dizute pixka bat bizitza errazagoa egiteko. Haize, jatetxetara juten zaren, jatetxe batetara, hor kontu edo zein jatetxera esan, nik zeliak anez, ez digo, konturik behar da, ez? Bai, eske, adibidez juten zera jatetxe batera eta esaten duze, hainbeste zeliako zea, eza zeliakoa, alergia, intolerantzia, eta pena bat da hori galdetzea. Azkenean, divulgazio pixkat hori galtzen da jatetxean. Igual, sukaldariak badakite, baina igual pertsona jatetxean kamareroak ez dakite. Orduan, hor, esplikatu egin behar diozu pixka bat zer den, eta ere, garrantzitsua da, kutsadura kontaminazio kruza hori da. Azkenean guretzako hori da kriminal. Bai, ez da berdin, lehen Jaionek esan duena, ez? Labe berdinean, komenera da labe bat ondo garbitzea, ez? Lehen erabili da, bizkotxo normalak egiteko, irin normalarekin, eta gero zerbait zeliakoentzat, konduzibli behar da, ez? Garbiketa. Bai, daude ere bai, paper batzuk, nik Jaioneri esan nion, adibidez juten zea lagun baten etxea eta pizza jango dezu. Eta problema bera, ez da dezu orduk bateko pirolizia horregin. Orduan daude, sobre batzuk jugatzen duzu zure pizza hor, eta ez da kontaminazatu. Ez dago kutsadurarik. Kasu honetan, bai. Labeko papera izango zanitea, papillo tantzeko bat erola nola barruan? Poltsa, kasu honetan, olako tamainakoik ez da, edo ez da existitzen, edo behintzat ez da bilatu horregatik, pirolizian, behar hori, lan hori, ez? Bai, zuk esatezun azken finen ere bai da, etxe baten, famili baten gozaltzeko adibidez, ogi txigortu nahi dela, eta olako txigortzaile bakarra dao. Bai. Norberak sartzen du bere ogie, kasu honetan zeliakoak onako poltsa batzutan sartuko luke eta txigorgailun barrun dijoa. Bai, papillote eraiko, babestuta barruan dago eta, hombre, bat. Igual tratamendurik batzuk badaukate, baina ez dakit hemen zen hainbeste pasatzen den glutena, edo ez dakit. Baina, adibidez guten zera hotel batera, edo alokatzen dezu zerbait, Airbnb bat. Orduan, hor dago tostadoreren bat, edo daure bai sartenak, edo hor badaukazu silikona batzu jartzeko ere bai. Osa, badago, gaiu pila badaude horregun nolako, bitxenekien, ondo jakiteri. Eta, bitxu, ez dakit da, zeintzu dira sintoma? Osa, zu oin glutena jango bazenu? Osa, sintomak daude bi. Sintomatikoa izatea edo asintomatikoa izatea. Nik adibidez asintomatikoa naiz. Nire sintoma bakarra zen ez nuela hasten. Osa, nik egiten dut... Baina ez dizu nolan kalterik egiten, urrego esenukan... Nik kaltea egiten dut nire estean, baina ez dut nabaritzen. Eta badaude beste pertsona batzuk, adibidez, bekoa daukatela, botak egiten dutela, anemia daukatenak, dermatitisa dago, dermatitis espezifiko bat bakarrik zilek entzat deitzen dela dermatitis petiforme. Bai, eta horrekin ja badakite, zeliako da zela, egun. Bai, segundu txiki bat, hau labera doa, labea aurrez berotzen jarrita dau 180 gradutan goitik eta behitik, zenba denbora 45 minututxo. Hori bai, agian 40 minutun edo pixkalenagotik ikusiko duzue gainerretzen ari dela, gehiegi. Horrelako kasutan zein lasai iriki 40 minutun edo iriki labea eta papel aluminio edo aluminiozko papera jarri aldiozue gainen gehiegi ez txigortzeko. Aukeratako bada. Behin, 55 minutu pasadienen atera iriki, papera kendu eta beste 5 minutu eman. Bai, zeharraket ere, pixkatiteko gainekoan, erdin da bezala gelditzea. Hoxe. Ni bitu lagun badoka zeliako dela, eta ez, lehen guka ipatu du, ez, produktuak ze garestia dien zeliako ondako. Horre hon barko luke hori pixkat erregualeratuta, ez, da, ez dakit, aukera merkeagoak egon, ez? Urtean, usteet 1.000 euro gehiago direla. Zure erosketetan zeliak pertsonako. Kasu honetan sare sozialetan bada mugimendu bat, erderaz ikusi izan da, eta honako ume batzuk agertzen die, holako idatzi batekin, soi zeliako, norriko. Eta hor bada mugimendu bat. Bai. Azkenean, adibidez, badaude supermerkatu ezberdinean, igual kideko txartelarekin ja egiten dute deskontu baten, edo, baina normalean ez. Osa, normalean, zegoen, movimendu bat, ere, gobernuan izateko, ez dakit, zerbait laguntzaren bat. Laguntzaren bat jartzeko, zuntzat, ez?
Normala. Eta gaur egun ere, dauzkegun osagaiekin eskura eta ezagutzakin pixkat ere, erregulatu behar luke zeren eta, garai baten egutsi zion, baina gaur egun ez dakit, ez lehen agian horregatik edo aprobetxatzen ziren. Gaur egon egia da, eta, zein ezaio gertatzen, eta zuetako askori segurueni, zuen seme-alabaren urte betetzeak izatea, eta gonbidatu dut da etortzea gelako norbait, eta, etortze zaizu bat, alergia diona arrautzari, beste zeliako bat, beste bat, diona alergia, ez da gizeri, eta esneari. Eta zer da, nize bizkotxen dut, hori, ez, azkenia, gaur egun, oikoa dala. Merkatu badaude, pentsatuta intolerantzi eta alergia gehiengoen entzako edo goikoenekontzako behintzat, ze hori ere mundu bada. Mundu bat? Badago asko daudela, sin gluten eta sin laktosa. Pak bat bezalakoa da. Eskenean nik adibidez neukan ez nuelako azten, eta orduan hormona jarri zidaten azteko, baina beste batzuk daukate, beste gaixotasun immunologiko bat, adibidez diabetikoa izatea, laktosa intolerantzia izatea, betiz dator zerbait gehiagorekin. Nik etxean daukatin da bizkotxo bat, gluten gabe, laktosa gabe eta arrautza gabe. Eta fruitu lehorri gabe. Suposatzen da. Oso garrantzitsua. Olakotan ere beste gehien ematen den beste alergia eta gehiengo bat delako. Eta zuen nora zenbat aldiz entzugun zen dut? Baina jantzazio pixkat, ez? Pixkateatik ez dizu ezerriko, ez? Mokadutxo bat. Hori entzugun zen dut. Asko. Azkenean ez da guk nahi dugu glutenik gabeko dieta jarraitu eta jazta. Ez, osasuna da. Azkenean zerbait gehiago da. Ez que ere gluteneko gauza pixkat moda bezalako hasi egin da. Egia da, gaur egun jente asko entzuten da, ez? Nik ez kendu ino, igual ez tira zeliakoak, baina glutenak kendu induen jente asko entzuten da, ez? Azkenean, moda hori guretzako ona izan da, leku gehiago daudelako, baina bestaldetik kutsadura, kontaminazio horri, ez dute, ez dakite, orduan hori mermatzen du pixka bat glutenik gabeko gauzak. Gero ere bai, azkenean, zeliako baldin bazara eta glutenak kendu egin badezu, gero juten bazera medikura eta igual 3 hilabetera ematezu glutenik gabeko dieta egiten, ez dakite, ez daude seguro zelako zauden ala ez. Azkenean estea, zeukan mina berriro ondo dago. Orduan, azkenean beragintzako ere ez dela gauza ona. Hori da. Bale, Jaiene, bago, labeko azaldu da, labekoak 55 minututxo behin atera, papera kendu, beste 5 minututxo, eta jarraian behin ozten denen oso garrantzitsua, honako arraska gainean jarri labeko erreteilua, eta bertan ezetasun hori saieste aldera utzi. Eta beste alde batetik, gogoratze aldera, 900-08-0-7 gogoratu, hori dela maratoiaren telefonoa, eta emaitza. Raziotxoa, zuretzat. Panpina nusako duzu? Ez dakit, nun gelditu den, baina hemen ez da tramparik, muñekitoa edo panpina tokatzen zaionari. Ez du balio tratzea, nora? Ontzi garbitzea. Honin. Hau ze eskuekin, ez, Jaiena? Epa. Honin. Alare, panpine zelako neon. Ez da txarra dagoen, ora? Nik gaina utzi da espada, Nik gaina gluten pixka nabitzen dit, eskan, utzi hor, eskan. Oso ona dago, bai. Oso ona. Hau zarean jarri baruzu, Jaina. Eta... Pasaiatu, bereide. Nik uste baietz, zuentzako da, errezeta hau zuentzako espezifikoki hemen sortutakoa da, beraz, zintzilikatu zuek ere. Bai, nik nire kontua daukat ere bai, nik egin nuen konfinamentu eta geru,
Eta ideia zen, hori nik asko bilatzen dut, gustatzen zaidalako, eta lagunak daukat, adibidez, orain jun naiz Dinamarkara, eta hor jarriko dut nire argazki guztiak, eta jun naizen un lekutara, pixkat laguntzeko beste pertsonei batentzako, eta adibidez, nire lagunak gauza asko egiten dute glutenik gabekoak niretzako. Eta hori, beste lagunentzako hori laguntza izateko, sakit. Txorien ere horren aldekoa gara eta maiztasunez glutenik gabeko errezeten aldekoa gara. Eta bertan lantzen ditu eta iten ditu, ez da zigor? Bai. Bueno, eskerrik asko gurekin izanagatik. Eskerrik asko. Zuei. Eta... Hemen konpromezu bat daukegu eta da, honako pilau bukatza beraz. Utzi guzu bukatzen eta zuei bihar arte. Hor, nizan. Arra.